Kaixo Maiteo, bueltan dira Izaskunen erronkak eta gaurkoan asko ikasiko dugu. Anatomia errepasoa egingo dugu orain honetan. Gogoan aldituzue gorputzeko atal guztiak? Ikus dezagun etxean ere zer moduz moldatzen zareten. Guazen erronkanan? Izaskunan! Lagunak baprezitugu gure gaurko lehiakideak, nire eskuinagalean talde urdineko kidea! Epa, gogotxu datoz, Ander, gogotxu alzatozte? Bai! Oso gogotxu? Bai! Oso gogotxu datoz, eta nire eskerregalean talde naranjako kidea! Urko, guere gogotxu gatoz? Bai, oso! Oso ondo kuadria, begira, gaurko erronka azalduko dizuet. Gaurko erronka binaka egin beharko duzue. Begira, aurrean dituzuen puxikak lehertu beharko dituzue, eta bertan gorputz atal baten izena aurrikituko duzue. Gorputz atal horren izena hartu, onaino etorri beharko zarete, eta gure arbel honetan papertxoa dagokion lekuan jarri beharko duzue. Hori bai, erronkak badu zailtasun txiki bat, binaka joan behar zaretela esan dizuet, eta binaka hankak lotuta joan beharko duzue, ados? Bai! Prestaudete? Bai! Minutu bakar bat izango duzue erronka egiteko eta gorputzatal gehien ondo izendatzen duen taldeak irabaziko du. Lehiakideak prest hankak lotuta. 3, 2, 1, denbora! Oso ondo, animatu, animatu! Talde urdinak lortu du lehenengo txartela, etorri! Zer tokatu zaizue? Bihotza! Bihotza baldak izuen ondagoen? Bai! Hor! Oso ondo! Animatu, animatu! Ondo dagoela uste duzu Urko? Bai! Venga, ba, oso ondo, segi, segi! Ea, zer tokatu zaizue? Estemea! Estemea, talde urdinaren zat. Bakurrengoak berriz. Lagunak, 30 segundu gelditzen dira! Gibela, hemen aldoa, Gibela. Bai! Seguru? Guri zan egote baietz. Bueno, orduan, segi aurrera! Gibela? Zer da gibela? Zaila da, ala errexea. Pixka bat zaila. Ea, talde urdinak beste txarteltxo bat lortu du! Ziur, ziur! Bai! Trakez dago tripan. Oso ondo, urrengoak berriz! Erori gabe, mesedez. Launok, 3, 2, 1, denbora! Amaitu da erronka eta bikaina aritu zarete txalo bero bat zuentzan, mesedez. Oso ondo, ea ba orain, ikus ditzagun emaitzak talde urdinarekin hasiko gara. Begira, trakea, bihotza, estemea eta estegorria kokatu dituzue, eta horietatik 2 zuzenak dira eta 2 okerrak dira. Izan ere, estemea barrukaldean doa eta kanpoaldean kokatu duzue, eta estegorria digestio aparatuaren parte da eta beraz trakearen atzekaldean kokatzen da. Alare txalo bero bat zuentzat bikaina aritu zaretelako! Oso ondo! Eta ikus ditzagun orain, talde naranjako emaitzak. Zuen kasuan, Gibela, Estelodia, Giltzurrunak eta Gernu Maskuria kokatu dituzue, eta horietatik 3 ondo daude eta 1 dakatxa. Izan ere, Giltzurrunak pixka bat goraxeago kokatzen dira. Hemen goian. Beraz, honen bestez, talde naranjak 3 asmatu dituzuzen eta talde urdinak 2. Gaurko irabazleak talde naranjako kidea! Aizue badut, zaritxo bat zuentzat irabazleak itxateagatik, Makusi Play jolaza! Oso ondo, baina izue, talde urdineko kidekin ere partekatzeko, badakizue? Parte hartzea da, garrantzitsuena! Urrengo atalen arteagor!